Bueno, zer gertatu da? Kotilleo. Bai gustoko dudala. Benetan? Jo, baietz ba. Eskatu zure bikota izatea. Baina berari seguru beste bat gustatzen zaio lastiot. Bueno, han eguneko gazna izagoen. Agur. Eta bizak uste. Zuzitan izan. Ze, Iñaki? Zelako neska polita. Hane politxagoa da. Gustuko duzu gara? Bai, baina ez esan nini mesedez? Ez zuraz. Bueno, zela guapartut, agur! Nire. Agur! Bai? Kaixo, miren. Kaixo, zer nahi duzu? Ideia bat daukat. Zein ideia? Nabari da, Aneta ibai minuta gaudela. Orduan laurok zerbait hartzera joatea pentsatu dut. Etorri nahi? Ados, ane konbentzituko dut. Primeran, ordu biak eta erditan plazan. Agur! Agur! Kaixo, Ane. Kaixo, mire. Gauza bat, Ibainak eta nirekin zerbait hartzera etorri nahi. Ez daki zer esan, zer lotxa. Venga, etorri mesedez. Venga. Vale, ordu bitartetan plazan, agur. Kaixo, pixkar berandu gatozen, Ane. Zuri ala? Bueno. Guazen, ez? Ados! Hemen eseriko gara, ez? Bai. Non utziko dutxo. Bai. Uste duzu egut programa? Bai, oso ondo dago. Ja. Eta zuretzako lanetan irantzunarrian zebe dago. Bai, baina. Kaixo, egun zer hartuko duzu, oraindik ez dakigu. Bale, eta kizutenean abisatu. Bale. Hartuko dugu lagur bete hau? Bale. Aukeratu gugu deno. Bai, esan. Gaur botina mesedez. Eta nire eta... Ea? Bai, nire uste zorbait dago, Nik ez dakite zen, Hemen daukazue daria. Egia do probara jolazten dugu? Vale. Ados. Venga, hasteko egun osoan. Bai? Vale, ontsa noa ja. Agur. Nire ama da, etxera joan behar naiz. Nire joan behar naiz. Eta ni... Neska hori da, ez? Bai, neska hori argazkian ateratzen dena uste dute. Pasoaz orantxe bertan baitzera, ino agertu baino lehen. Oraintxe bertan, baina neska hori ez bada? Zer nahi duzu, nia zaharretzea? Ez, baina... Ez baina, ez ezer.
Bai, nor da? Kaixo, nagusi jauna. Neska baitu dugu eta uste dugu inork ez digula baiketa hitzen. Hori uste dugu, Ongi da, laster gordelekuan ikusiko gara. Agur! Bizko. Ordua zen, Bai. Lasai, seguruan egongo dagoela, barandan ibiltzen. Baina ez dakit non dagoen. Bez, baina handia da. Bai? Bai, orantxe jarriko da. Bai? Bizitiragoen froga bat nahi du. Ongi da. Hane baitu dute. Zer? Poliziari deituko dio. Ez deitu, bestera gaiko dute. Baina zer egingo dugu ordean? Jorratzean, erabiltzen ez diren lokal asko daude. Horrek ordelekuak izan daitezke. Guazen begiratzera. Ale. Larei horien atxean? Bai. Kotxetan igual. Iso, ez duzu entzuten? Ez, isildu ba. Isildu, Horian da! Goazen! Beste ideitzera noa, zeren uste duten aurkitu dugula. Hemendik dator! Kaixo, nun zabiltzate? Gu luzez izan atzean gaude, etorri hona, zeren ane uste dut aurkitu dugula. Agur! Bai, nor da? Gu Ibarraundin eta zuek? Guazen Luise Seizarantz, poliziaren deitu topatu dutela esateko. Guazen Luise Seizarantz! Guazen Luise Seizarantz, poliziabik deitu topatu dutela esateko. Bale, guazen! Guazen! Hor daude! Begira! Kaixo!
aurkitu duzu, ezta? Bai, uste dugu hor dagoela. Gozen begira. Gelditu hemen eta gu sartuko gara, bale? Bale. Nik zabalduko dut. Azkar. Bai. No zabaltza. Hartu pistola. Hartu. ¡Policía! ¡Escucha! ¡Bota pistola bertan! Bestela tiro bat pasako duzu. Bota! Orain kartela eskuakora! Normala iruditzen zaizko egin duzuena. Orain zuatzera, pasarra. Bai, eta beste batzuk egiten. Lasaian egia pasatu. Ondo zaude! Bai, ondo nago! Hurrengo egunean institutuan bi kuadrilla hitz egiten daude. Gero bi kuadrilla geratzen gara pinponera jolasteko eta hitz egiteko. Bostetan. Bale, gero ikusiko gara. Hori da. Gero arte. Venga. Bale, joango gara hango mailara hitz egitera. Bale. Hola, Ribes. Ilugi. Zabaldu. Geldituko gala itxorro tabernan. Bale, zer dutan. Zazpira kaldera. Bale. Guazen besteekin jolastera, ez? Bale. Kaixo. Hartuko gara? Bale. Gauza bat esan bat dizu. Nik ere. Zutan maite minuta nago. Eta nahi. Honetan egon daiteke hiltzailea. Ez dago inor, guazen. Seguru, furgoneta barruan begiratuko dugu. Ez dago. Horrekin.